Bueno, ez da nire asmoa gaur ez da izan, bintzat grabetzie, baina, bueno, dakizenaren aurrien, mene eiti besterik ez dau, eta argi dau nino zer bat dauela. Dana dala, hemen, ez harra, sinjo dalako, baina bai, eldute, eta beste batzuk, bueno, zer bat dau. Baina ez da ikusten ja lehengo movimenturik. Hori batetik. Gero bestetik ikusten dira beste espezie batzuk, ez? Lepistak eta beste ja apureta aurrerakoak. Eta gero, banaka diez azken baten dauzenak, hori batetik eta gero bestetik oso aurkari okarra dekotaz aurkatzak, eta batzuk be janda ondiez. Ez askorik, ez dauelako askorik, baina janda dauz. Urrengo honetan be, supoatzen dut, banaka batzuk egongo dizela, baina ez gauzan dirik. Dana dela hau perretziko munduen eta zabizinok eta oso ondo dakizunez. Hemen, gu kostaldetik nahiko urgauz. Eta hemen kostalderantza eta asko egonda. Baina ostera, barrualderantza askoz gitxiago egonda. Orduan, baliteke leku batzuetan onino egotie. Eta nik esperantza dekot, egona aldala urrengo hilabetien. Igual egun gitxiautan, baina egon aldala, igez egon zan moduen. Igez, leizein da gero, bai, egon zan. Orduen, ikusiko dugu. Bitartien, beste zeu zer urten ezkero, tarako, garabagailu, ostien, ondo izan.